Charlotek 2022ko uztailean ireki zuen mailua eta horratza denda Baionako Bourneuf karrikan bere lagun Suazinekin batera. Bata eskultorea da, bestea jostuna, eta azken hau, Charlotte, material berriztagarriekin ari da lanean. Inglaterrako Bristol hirian sortua, bertan jaio zen proiektuaren ideia ere. Nire proiektua sortu zen duela 8 urte, Inglaterran. Nire amaren senarak aukitu zuelako laru pila handi bat bere aitaren ganberan hil zenean. Eta zantzidan edo zuk egingo duzu zerbait honekin edo bote egingo dut. Eta orduan idea asko eduki nituen eta horrela hasi zen. Duela 7 urte etorri zen Euskal Herrira, Biarritzera, eta bertidanik argi izan du 100 birziklatuekin lan egin nahi duela. Ez nuelako nahi industrio kutsadura lagundu. Pertsona batzuek pentsatu ahal dute zikina dela, baina ez da zikina. Bere diseinuetarako hasi zenean bere gustoko gauzak egiten zituen, orain ordea bezeroen lehentasunetara moldatzen ahalegintzen da, eta arrakasta gehien. Geri poltsak, bestela interneten saltzen ditut surf poltsak, eta pertsonaren arabera, baina saiatzen naiz jendei entzuten eta gauzak aldatzen. Materialei dagokionez, birziklatuak bai, baina denetarik aurki daiteke bere produktuetan. Adibidez, hori lantegi baten hondakinak eginda da. Gero hori gotina zen, hori jintza bat zen. Baita bere hondakin edo material birziklatuak ere. Adibidez, hemen da kafeen saku hondakinak, eta nahastu nuen beste hondakinekin. Bere produktuak ezagutu nahi dituztenek berriz, Baionako dendaz gain. Badut online denda bat, eta han aukitu dezake nire pulsak. Etorkizunean sortzen eta birziklatzen jarraitzea gustatuko litzaioke Inglaterrako gazte honi. Eta horretarako espero dut beste 100 politak aukitzea, denetariko egunak aukitzea. Mundu sustengagarri baten mesedetan.